topatu ditugu eguna ongi hasten Mendillorriko kuadrilla bat. Zer modu zaudete? Ongi, oso ongi, gustora. Mendillorritik nola etorri zarete? Etorri gara autobusez, Iruñatik, hartu dugu hor Mendillorrin eta etorri gara. Nahiko goiz, ezta? Etorri zarete, zer dutan hartu duzue etortzeko autobusa? Bederatzietan, baina esnatu naiz, 7:30 edo 7, gutxi gora bera. Urduri zeunden pixkat? Bai, beno. Ze plan duzue gaurko kuadrilla? Hemen egotea, batez ere egongo gara hirugarren gunean, ze hemen dago gustatzen zaigun musika gehiena. Eta ondoren edan pixka bat, eta ongi pasa, eta hori, atera irriparre asko. Oso ongi, buelta zer dutan egingo duzue? 8:30, 8 eta 4 gelditu gara autobusen geltokietan, eta gero 8:30 ja bueltatzen gara. Oso ongi pasa, disfrutatu eta beste bat arte. Eskerrik asko. Agur! Aupa Mendillorri! Kaixo neskak, nongoak zarete, nondik zatozte? Mendillorrikoak gara. Baina, Mendillorriko jende pila daukagu gaurkoan hemen Nafarroa oinezen. Nola etorri zarete, autobusez ere? Bai. Goiz etorri zarete? Beratzitan. Kostatu da? Bai, pizka bat bai, Eta ze plan duzue gaurko? Hemen egun osoa eta hori. Kontzerturen bat hola nahi duzuena ikusi? Hori, baina ezaki trikidantz eta... Trikidantz gustatzen zaizue, zaleak zarete? Bai, asko. Lehenengo aldia da zuentzat, Nafarroa oinezen? Ez, ja urte asko garama hemen. Oso ongi pasa kuadrilla guztia eta eskerrik asko. Vale, eskerrik asko, agur. Aupa Salva Telebista! Eta hementxe topatu dugu Iruñeko beste kuadrilla bat, Julen eta Ander harrapatu ditugu oraingoan, zer modu zaudete mutilak? Ondo. Ondo hasi da eguna? Bai, ongi, bai. Zizkatutza, baina ongi. Bai, ez da, hotza sumatzen da hemen. Iruñatik zatozte, baina lehenengo aldia da? Ez, 5. aldia edo... Urtero zatozte orduan Nafarroa oinezera. Eta autobusa hartu duzue, bueltakoa ze ordutan daukazue? 8 daukagu bueltatzeko bai. Oso ongi, ze plan gaurko? Pixkate dan ez, eta ongi pasa, ikusi kontzertua eta hola ertzen moduz, eta ongi pasatzea batez ere. Mugituko zarete gunetik gunera edo hemen geratuko zarete? Ez, mugitu gara 2. gunera edo, ere dela Gazten gunea, eta hola, eta 3. eta 2. gunetik egon gara. Oso ongi pasa mutilak eta eskerrik asko. Bai, mi esker, agur. Hale, agur. Eta hementxe topatu dugu Lizarrako neska kuadrilla jator bat. Aupa neskak zer moduz, lehenengo aldia alda zuentzat Nafarroa oinezen? Bai, lehenengoa. Lehenengo aldia, zenbat urte euskazue? 14. Gaztetxoak orduan. Eta gustora hartu duzue Nafarroa oinez? Bai, noski. Zer dutan hartu duzue autobusa gaur goizean? 8etan. Bederatzietan. Eta bueltakoa ze ordutan daukazue? 7, bai. Gaurko ze plan duzue? Kontzertuetara joan, ronka ikusi eta disfrutatu. Ibilbide osoa egingo duzue edo 3. gunean geldituko zarete? Joango gara ibilbide osotik uste dut, bai. Oso ongi pasa eta disfrutatu eguna, zea eguzkia ateratzen zaigun. Eskerrik asko. Esker. Gora Lizarra!
Eta hementxe jarraitzen dugu 3. gunean, eta Nafarroa Oinezen ere Lafarruka batukadarekin topo egin dugu. Kaixo Beñat, egunon? Kaixo, egunon. Zer moduz zaudete, entzun dugu hemen JJ zabiltzatela, zer moduz hasi duzu eguna? Bai, ongi, bueno, pizka bazkaldu dugu pizkat edan, motora golan prestatu eta orain jotzera. Ibilbide osoa egingo duzue batukadarekin? Bai, lehenengo 3. ariatik laura eta gero lehenengora eta 2. eta bai. Osongi, oraingoan ez dira kilometro asko, beraz errex, ezta? Bai, bueno, a ber, baina ja eske talde heldua gara eta badaude lesionatuak, badirudi inserso garela pizka, baina bueno, ondo joko dugu. Jorgarako tartea aterako duzu ere? Bai, pizkatxo bat, bai. Osongi. Pixka bat bakarrik. Bai. Ondo segi eta eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Aupai, animo. Hartu tentatiba! Jarraitzen dugu 3. gunean, eta neska 3kote jatorra topatu dugu. Zuen izenak, neskak? Jone? Maitane. Eta Saioa. Eta nondik zatozte, zezuek lan egitera etorri zarete, ezta? Inkestatzaileak zarete. Zer da hori? Zer egingo duzue gaurko Nafarroa Oinezen? Iruñatik gator eta inkesta bat egin behar dugu. Ze ikastolatik zatozte? Padez Iganda ikastolatik, Iruñatik. Inkesta horietan zer galdetzen diozue jendeari? Baloratu behar dute Nafarroa Oinezaren kalitatea eta bere iritzia eman. Pixkat jende horren profila hartu edo? Bai, eta urteak eta zer urte dituzte eta hori. Lan egin behar duzue egun guztian zehar edo jorgarako tartea ere baduzue? Lan egingo dugu orain eta gero edan eta kontzertura. Oso ongi, ibilbide osoa egingo duzue edo bakarrik 3. gunean tokatu zaizue? Bueno, badugu ere 4. gunean lan pixkat eta joango gara gero xeago eta hori, bai. Oso ongi, mila esker eta oso ongi pasa, bai lanean eta baita jorgan ere. Eskerrik asko! Agur! Eta Olaztitik etorri zaigu Fermin, egunon Fermin, zer moduz dijoa eguna? Ongi, oso pozik eman egotea, posa hundia ematen dit. Bai, hartu duzue dagoeneko 11-etakoa? Bai, duela 5 minutu. Eta sagardoa ere? Bai, nola ez. Pixka tripa berotzen joateko? Bai, oza egiten du eta zerbait nahi dugu gorpuza berotzeko, bai. Oso ongi, Fermin, aipatuko dugu zure historio kuriosoa, 33 urte egon zarelako Eskozian bizitzen. Bai, arrantzan, bai. Lan egin nuen Eskozian arrantzan, eta duela 3 urte etorri nintzen, eta zuzen, barnetegira jo nintzen Lazkaora. 2 urte egin ditut, eta orain oso pozik, Euskara berreskuratu duzu orduan. Bai, nire aita euskaldun zara zen, eta familian galdu dugu euskera, eta, berreskuratu nahi nuen, eta horrezagatik, bultzara, aregin handia egin dut, baina oso pozik, bai. Zongi, zorionak gure partetik, olako lana egiteagatik meritua baduzulako, eta oso ongi pasa eguna. Zuere bai, baita zuere. Eskerrik asko. Kaixo, neskak, nondik zatozte? Txantreatik.
Txantreratik etorri zarete, eta nola, autobusez, kotxez? Kotxez. Kotxez, gurasoekin agian? Bai. Lehenengo aldia alda zuentzat Nafarroa oinezen? Ez. Urtero etortzen zarete? Bai. Bai. Pasaren urtean egon altzineten? Bai. Bai. Eta gaurko ze plan duzue, kontatu pixkat? Ibilbide oso egitea, jatea, jolastea, da kontzertuak ikustea. Zu dagoeneko jaten zaude, ezta? Ze duzu hor txistorra? Bai. Ze goxoa, zuk jango duzu ere, taloren bat edo? Bai, segurazki bai. Eskerrik asko, oso ongi pasa, eta ikusiko gara, geroxeago juergan, ezta? Bai. Agur. Agur. Euskadin, bortzak egin zelatzen du, Espainiaren egin. Ikusten duzu, tabatzeko belarriak, du. Zuk esperantzarik ez galdu, nik uste nozbait zerbait irauziko duzula, pero venga, bi aldiz bukatu eta ja... Venga, baino, hortako txalo batzuk, animo batzuk, Jabik ere egingo du. Venga, Javi, hori! Azpitik, nik uste dizu pasatzen azpitik. Konbalidatzen dizkizu psikologiako hiru asignatura. Venga, lehenagoakoak kostatu zaio, lehenago zaila, bazen orain, zailagoa, venga Aitor, fuerte, ai, berriz, venga. Bertze bat, venga Aitor. Lasai hartu, eta publikoak hori da, oiu batzuk berak bezala, denek egon barritu. Venga Aitor, baietz! Venga Aitor, bai! Ai, baino, lasai, Aitor! Ondan, ukitu duzu baino, ukitibo. Lehenago eman duzu de lleno, orain ja, hobekibo. Venga, bai, uste duzu, ja, tokatu duzula, ozer. Bakizu da hona la chavaleta. Antz, pues línea recta mauzu bidea, pues kurrak egin azkena. Venga, tercera vencida. Bai, GPS hor, venga, azkena Aitor. Venga, entzun nahi baina bai. Venga, animo batzuk, ez hau zu lortzen lasai, ez du inborta. Baina ondan txalo gehiago, ez dura nahi, ez da animatzen, baina, venga, zen. Venga Aitor. Ai, Dios. Bueno, listo, makia. Listo edo, bai, listo, txalo handi bat, Aitor buruari. Txalo handi bat egin du, kosta zaio. Eta, baina zaila dela badakigu, eta txalo batzuk beharko ditugula ere, bai. Venga, Javi, guazen. Justo, Ukitu zuen dugu geran, Venga, Javi, animo, txalo batzuk Javiri. Javi Zebrian Durangarrako 21 urte. Fanbox Factory lehenengo aldia eta maila erakusten ari da. Maila irausten ari da. Hori da, minezia, hori ama. Eixo, venga. Eta, balio du, ez du balio. Ez, zakigu. Venga, Javi Berriro, animo batzuk, txalo batzuk, eta, guazla.
Se listo! Ai, ja! Eskerrik asko! Eta hementxe gaude Sandrarekin, Sandra landalan dabil gaurkoan, ezta? Bai, atope. Tokatu zaizu, ezta? Nondik zatoz, Sandra? Gasteiztik nator, bai, eta ona etorri gara aurpegiak margotzera eta mural bat, mural parte hartzaile bat jartzera. Horretaz gain gainera ikusi dugu hor badagoela fotokol antzeko bat? Hori da murala. Jendea margotu dezake eta gero aurpegiak ateratzen zulotatik, argazkiak atera, fotokol bezala. Ikusi dugu hemen 5 minututan jende pila bat pasatu dela, zer da gehien eskatzen dizutena? Margotzen ari naiz soka, dela oinezaren leloa, eta hartu tenka edo tira, hori margotzen. Oso polita ez da? Geratzen da... Oso, ez dakit nola esan. Ikusgarriak, ez? Ikusgarriak, lurra koloreak direnez, aurpegietan ere oso polita geratzen dira. Egingo zenidake niri orain momentu batean? Venga guazen Xabi pixka bat gelditzera.
Eta hementxe jarraitzen dugu 3. gunean, eta topatu dugu hementxe kuadrilla bat futbolaren esperoan, ez da hau zer da? Futbolina zer da hau? Futbolina, bai. Osea, egon behar gara, agarrauza al palitroke eta ematen futbolari al balon. Bai, irabaztera. Baina esperoan zaudete denbora asko, ez? Esan diguzunez. Pila bat eramaten dugu hemen itxoiten eta mutilak ez digateratzen. Eta honetara nola jokatzen da? Etortzen da baloia eta patada bat. Bai, pixka bat libre. Bai. Futbola bezala baina lotuta. Baina lo loko, bai. Zuek nondik zatozte kuadrilla? Baraineinetik. Baraineinetik? Errotxapeatik. Zuen izenak? Ibai. Ane? Ainoa. Aizue, eta futbolinean jolastu eta gero zer egingo duzu, ze plan duzu gaurko? Pues dantza eta edan egin. Bai, kontzertuetara joan. Ondo pasatu. Hombre, eso. Ba, oso ongi pasa, eskerrik asko, eta ongi joan dadila partida. Mi esker. Pero muy bien. Ay, perfecto. Aizue, zein da zuen izena? Nire Aratz, berea Jare. Eta berea Kimets. Kimets, zurea nola? Jare. Akaixo, ongi etorriak Xaloara, zer egiten duzu hemen Nafarroa Oinezen? Nondik etorri zarete? Abadiñotik. Hiruak Abadiñotik? Bai. Eta zer egingo duzue gaur? Ba... Jolastu? Apurtxo bat musikan ibili eta apur bat disfrutetan. Oso ongi, koltsonetetan ere ibili altzarete? Bai. Anekatutak zaudete? Ez? Eta ba... Bai erosio hartu guz gauzako lan, premioak eta. Irabazi dituzu esariak? Ze ondo, ba, ondo segi, oso ongi pasa, eta eskerrik asko. Agur! Aupa Abadiño! Eta hementxe aurkitu dugu Maili nik bezalako marrazkia aurpegian duela. Bai. Aizu, noiz egin duzu? Ba, duela oso gutxi. Oso guapa zaude, badakizu? Eskerrik asko. Ikusi duzu zure aurpegia? Ba, oraindik ez. Zer moduz ari zara pasatzen eguna? Ba, oso ondo. Eta nondik zatoz, Maili? Irurtzundik. Irurtzundik zatoz? Ai ba, Iruñetik oso gertu, ezta? Bai. Zure lehenengo aldia da Nafarroa Oinezen? Ez. Gehiagotan etorri zara orduan? Bai. Zer egingo duzu gaur, Maili? Ba, gaur, egia esan, ez dakit. Ez dakizu oraindik. Bazkaltzeko garaia, bueno, oraindik ez, baina hartuko duzu taloren bat edo gustokoak dituzu? Bai, amatxok egin dian bokata. Ze ongi. Eta taloa gustatzen altzaizu, probatu alduzu noizbait? Bai, Irurtzungo festetan. Oso ongi, zer moduz pasatzen nuen Irurtzungo jaietan? Oso ondo. Ba, primeran? Bai. Gaur ere oso ongi pasa, eta eskerrik asko Xaloan ateratzeagatik. Zuri. Agur. Agur. Agur bat Irurtzungo guztiei. Eta agurro berena nire lagun guztiei. Naia, Iraia, Enara eta Aiora. Ta Ane, eta gehiago. Que lleva pegamento.
visto a la chica. La sirena. La sirena. Se chupa por la parte que lleva pegamento. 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 ¡Opa! ¡Venga! Que si no, no se calla. Think about that. Think about the world. Sango. Think about that. Think about the world. Sango. Erraustegia sortu beharra. Erratzek egiten alda. Zure alperkeria baino lehena. Sabora de dona durada. Think about that. Think about the world. Sango. Think about that. Think about the world. Sango. Zena bete zigute, dena egongo da uste. Geure gustura eta geure bizara, luran dolara gurulako bizi. Think about that, think about the world. Sango. Think about that, think about the world. Think about that. Think about the world. Sango. Think about that. Think about the world. Sango. Think about that. ¡Apa! Esa cuadrilla, echalo de grabar. Eta hementxe gaude talogile batzuekin, nondik etorri zarete? San Fermin ikastolatik. Zure izena? Igone. Eskerrik asko Xaloarekin egoteagatik, lanez gainezka zaudetelako, ezta, horko goizean? Bai, hasi gara 9:30 eta geroztik etengabe gaude, bai. Taloak egiten, ze da jendeak gehien eskatzen duena? Ba, ezin ditut zehazki esan, nik uste txistorra eta txingarra dela. Bai. Eskerrik asko eta ondo segi, lanaz gain juerga egiteko hastia eukiko duzu? Ondoren, bai. Eskerrik asko zuei. Ondo pasa, bai, agur. Goxo aldago taloa. Zer? Goxo aldago. Oso goxoa. Txokolatezkoa? Bai. Eta zuk? Xingarra gaztarekin. Goxoa ere? Ongi pasa?
Iritsi gara erronkaren azkeneko txampara. Iritsi gara. Hementxe jakinen dugu zein sei ikastolek parte hartuko duten final handi honetan. Urko, baditugu ja sei ikastolen izenak. Hori da, aipatu behar dugu, goizetik hasi garela erronkarekin, baina hau urte guztian zehar egiten den prestaketa dela. Beste gaurko egunaren aurretik bideo lehiaketa bat izaten da, eta bideo lehiaketa horren puntuak eta ere kontutan hartuta. Eta gaurko frogak gaindituta, hementxe doaz, ze sei taldek hartuko duten parte finalean. Mesedez, guk ikastolaren izena esan orduko, ikastola hori gerturatu dadila ona, eta hartara beharrezko azalpenak emango zaizkie, sei talde horietako kapitainei. Beraz, etor daitezela, Baztan ikastola! Baztan aurrera, ez dugu esango puntuaziorik, berdin da 6 dira finalistak. Bigarren finalista, Inigo Aritza, Altsasua. Baztan lehenak, sailkapen honetan, honek ez du esan nahi puntuazioa horrela izan denik. Inigo Aritzakoak ere hemen ditugu, eta hirugarren taldea gonbidatuko duguna. Laugarren talde ikastola gonbidatua. Paz de Ziganda!
Esan gabe doa, talde guztiek mereziko luketela gaur finalean izatea, baina 6 talderentzako tokia baina ez dugu final handi honetan. 4 ezagutzen ditugu. Eta San Fermin bosgarrena, txalo handi bat, azkeneko talde gonbidatua, azkeneko finalista, Eremu Euskal Lezaka eta Bera, Kantinumailu eta Labiara. Kantinumailu eta Labiara, aurrera. 6 finalistak finalen handia honetan parte hartuko duten ikastetxean ikastolan. Gogoratuko ditugu, errenkan, zeintzuk diren taldeak eta elastikoa ze kolorekoa duten, zuek jakin dezazuen, zuen taldeak ze kolorekoa duen eta erresago ikusteko finala handian. Batetik, elastiko urdin argiarekin, berdez berriz, Altsasutik, Inigo Aritza, txalabero bat! Elastiko txuriarekin, Lizarrako ikastola, La Roxa Fosforito Colorez, Paz de Ziganda, txalabero bat! Zizur txikitik, San Fermin, kolore feixarekin, eta Laranja Fosforito elastiko duna, Lezaka eta Berako, Kantinumailu eta Ardura duna, Oza froga, bai orduan esplikatuko dut eta zerbait ez bada argi geratzen, galdetu eta galdetu eta galdetu dena argi geratu arte, bale? 6 talde zaudete, bale? Eta talde bakoitzean 11 edo 11, bale? Orduan. Bat izango da zauditua, hori badakizue, ez? Orduan, zauditua izango dena, zauditua izango da, bale? Orduan, gero kapitainak, zauditua bat. Biak jartzen zuen, bien artean egin. Bueno, nahi bauzue biak, bale, biek. Bai, prinsipioz batek, baina, bestele biek, imobilizatu behar duzu. Azkenean hemen, bale? Orduan, bat zauditua, ikasle bat zauditua. Kapitain beste bikabiren artean, imobilizatu behar duzu, bale? Hori bai, orduan. 6 zaudete, bai? Eta 6 ikasle jarriko dira ez? Zoen, oza, ikastola bakoitzeko ikasle bat jarriko dira hemen, bai? Irautan. 6 ikasle bakarriko, osea, ikastola bakoitzetik ikasle bat, ulertzen da, ez? Ikasle hori atirako da korrika eta hartu behar du soka, eta gero buelta, bai? Berriro atera behar da korrika eta hartu behar du estedilla. Bakarrik 5 estedilla daude, hau da, bakarrik 5. Bai, ja egon gara lehenengo kluba, bale? Ailegatzen den azkena, ja, fuera, bale? Hori lehenengo partea. Soka, ez dila hartu estedilla. Estedilla hartzeko iristen den azkena, ez du estedilla egokituko, ze bakarrik 5 daude. Lehenengo viajean soka. Bai, lehenengo viajean soka, buelta eta estedilla, bai, eta lehenengo 5ek parte hartuko dute eta azkena fuera, hori argi? Bai, bale. Orduan ja, bien, gubai, ez? Hor bukatzen da hori bukatzen da lehenengo kriba, bai? Eta hor geratzen gara ja, zaindu. Orduan ja. Baina segida. Nola segida? A ber, estediek hartzen da soka. Bai, dena segida, dena toda hostia, bai, baina zuei jakiteko. Orduan, zauditua izango den ikaslea jarri lurrean, 2 kapitainen artean immobilizatu, bai? Eta behin Vamos a ganar. Opa, ipa ez iganda! Beste finala bukatu bezain laizte. Hori bakarrik ez, gero bazkaria ere hemen emango zaizue, bokadiotxo bat eta botadutxo bat hemen jateko tartea izango duzue, bai? Hori batetik parte hartzaileei. Eta ikuslei pixka bat proba nola izango den gainetik azalduko dizuegu, proba hasi bezain laizter ere emango dizuegu arkibide gehiago, baina argi izan ditzazuen zenbat parte izango ditu. Batetik, talde bakoitzak zauritu bat eraman beharko du kamila moduko batean. Baina kamila hori osatu egin beharko dute. Horretarako, taldekide bakoitzak joan beharko du, talde bakoitzeko kide batek joan beharko du, han bertan dauden soka batzuen bila. Soka eta esterila daude bertan. 6 soka daude, baina 5 esterila bakarrik.
Horrek izan nahi du, korrika batean joan eta soka ekarri beharko dutela. Soka horrekin inmobilizatuko dutelako gero gaixoarena egingo duen lehiakidea. Behin soka ekarri eta esterilaren bila joan beharko dute, baina esan bezala 5 bakarrik daudenez, horrek izan nahi du azken dijoanak bote prontoan, bapatean, kanporatuta geratuko dela. Arek ez duelako esterilarik izango eta horren bestez kamila egiterik ez duelako izango. Behin kamila duten 5 taldeek sokarekin lotu, gaixoarena edo erierarena egingo duenak, eta hau parte hartzaileentzat garrantzitsua da. Gaixoaren papera egingo duenak arnesa eta kaskoa jarri behar ditu ezinbestean. Zergatik, behin kamilan dutela ibilbidea eginda, tirolinan gora igo beharko duelako gaixoaren papera egin duen lehiakideak. Eta horren bestez, bertara igotzen den lehen lehiakidea izango da irabazlea. Jabetuko zinetenez 3 soka daude, eta horrek esan nahi du tirolinaren frogara 3 talde baino ez direla iritsiko. Laburbilduz, lehenengo tandan 6 taldetatik 5 geldituko dira bat kanpoan. Bigarren tandan 5 horietatik 2 kanporatuko dira, 3 geldituko dira, eta 3 horien artean izanen da txapela, izanen da txapeldunarena eta lehenengo arnesarena egiten duena. Beraz, Erne lehenengoan bat kanpoan, bigarrenean beste 2, azkeneko 3 izanen dira leian arnesarena egin eta tirolinarena egiten dutenean. Eta ikusleon lana badakizu ezien izako den, txaloaren bidez eta oiuen bidez gazte hauek animatzea benetan begitua dutelako. Goiz guztian fin aritu dira, orain arte ere ona iristeko prestaketa lanetan eta majo, ederki ibili dira. Gaur eguna argitu orduko hementxe ziren bianan, eta azalpen guztiak behar bezala txukun bete dituztenez, hasi gaitezen bai antolatzen. Horren batu eta alden hauekien egiteko asmoarekin gazte hauek, eta epaileek esaten digutenean. Zauritua dara mazueno? Denok argi izan dezagun, probaren lehenengo zatian, hementxe bertatik burniak dauden gune honetatik abiatuko da talde bakoitzeko lehiakide bat, korrika labister batean joan 5 esterila baino ez daudenez, azken dijoan taldeak kanporatu egingo dute, eta kamila horren gainean gaixoarena egingo duen lehiakidea Orduan, kamilan eraman da, egin behar dugu zirkuito hau, hori, azpitik... Zauritua da, eron behar duzuena, eta gero pena bakarrik korrika egin behar duena buelta guztia, eta gero tirolina egin behar duena. Joango dira, eta bi talde dira, oiur talde dira. Bera bederatzi, orduan, nortzuk egingo duzue eraman, garraioa, nik uste du, gorputza daukan tokian, bi indar... Gauza bera. 8 pertsona bitanda eramateko. Ni eramaten diate bian. Eta gero ara iristean gu askatuko dizaitugu eta zu egin beharko zu zirkuitoa behin eta ara iristen zaitu. Herria pasatxo, hasi beharko genuke ja. Berehala hasiko gara, mesedez, taldekideak etor zaitezte. Eta lehenengo probatxoan, lehenengo tandan, bat kanporatuko da, bote prontoan. Beraz, Erne eta etorri jadenak. Mesedez, etor daitezela talde guztiak irtera puntura. Bai, zaurituek jazten aztega, Zaurituak, etor daitezela puntura. Bat dezigandako ikastolakoak mesedez, etorri abiatzeko puntu. Haintzen ditugulako, ez dugulako, disgustu ditzen. Epaileek esango diote, hasiko gara ja, eta etorri ez dena, ez da hasiko. Etorri ez bada, eta epaileek esaten digutenean, berriro ere esaten digutenean. Bat deziganda jo behar duzue beste aurpegi horiek, eta parte hartzea da, importante da. Beraz, lehenengo tandak, soka ekarri behar da, esterila gabe, bapatean kanpoan, epaileak prest... Itxoin. Baina, honek ez du behar horrendik. Hasi dira jo!
berta bakoitza bere soparen bila. Orain sopa utzi eta estegura eta libertu dute. Animo, animo, baten bat edituko da estegurarik gabe. Nor gelditu estegurarik gabe. Bueno, bat kanpoan gelditu da. Bera eta Lesakako Tantirumairu Labiaga ez du esteiarik ekarri. Beraz, animo lasai. 5 ikastola leian. Eskatuko dieguna mesedez, atzera egin dezatela tokia uzteko, beste egin dezaten, eta orain osatu beharko dute ohetxoa. Ohetxoari lotuta, sokarekin, eriak edo gaixoa eraman beharko dute, soinean edo norberak nahi duen bestela. Baina, garrantzitsuena, gaixoarekin egin beharko dituzte bi itzuli. Zirkuituari bi itzuli eman beharko dizkiote, eta berriz ere ona ekarri gaixoa askatzeko. Garrantzitsua da orain, kamilatxo hori behar bezala osatzea. Ari dira, zauriarena egitena eta eraman beharko dute gaixoarena egiten da. Bigarren lotuak atera dira eta bigarrena ere atera da. Eta hirugarrena eta laugarrena, badoaz. Badoaz dena. Hau da, hau. Zentzi, lau partaiden artean, zauritua eta bigarrena dira. Trapa horiek gainditu beharrean dira, beti ere bitaldeak desmudezeratuz, kontu edo, kontu. Hortzi ikusten ditugu momentu buruan, ditugula, bazketiak da ikastolako parte hartzaileak. Pasardos al otro lado. Eta bigarren itzuliari ekin behar diote. Partaidez aldatu dira bigarren bueltan. Aurreratu dute batzuk eskolatu dituzte. Aurrenetik pasatzen. Animo. Eta Amastro ere galdu dute. Bastandarrak momentuz nagusi, baina honek ez du ezer esan nahi, proba luzea dago eta kontuta hartu orantxe 5 talde direla lehian ari direnak, eta hemendik zio lehenek izango dutela tirolinara igotzeko aukera. Momentuz nagusi, kolorearekin ere orantxe ikusten dugu ari direla.
Altsasuko Inigo Aritza ikastola. Bastan, zorionak! Eta Baztandarrek ospatzeko zerren zer prestatu dutela. Aurrera beraz, Baztan ikastola! Josurenentzat txalo gradera bat, holako irritzia bat eta gero. Impresionante. Urbildu zaitezte denak mesedez eta zozketakin hasiko gara. Gaurko saio honetan izandako emaitzei. Beraz, ongi iruditzen bazaizue, horrekin hasiko gara. Rural Kutxako bideo-lehiaketaren irabazleak izendatuko ditugu eta Ander Trekuk saria banatuko die. Horren beste, aurtengo erronkako bideo-lehiaketan 3. postua lortu duen ikastola, Inigo Aritza! Aurtza ikastolako arduraduna, hemen da nonbait, bideo lehiaketan. Erabaki duelako, Tafaia ikastolaren Haupa, Tafaiako ikastolako arduraduna, txalo handi bat! Haupa, Tafaia, eskarrik asko Tafaia bagoaz, lehenengo saria ematera. Eskarrik asko Tafaia! Lehenengo sailkatua horren bestez bideo lehiaketako irabazlea, Lizarra ikastola! Haupa Lizarra, gora arduraduna! Bideo lehiaketan lehenengo saria, Lizarra ikastolak bere garatu du. Non duzea arduraduna, bai! Eta mesedez, hasi inguratzen erronkan parte hartu duzuen guztiok zozketa dugulako, Hauek ziren Rural Kutxako emandako sariak, bideo lehiaketako sariak, baina iragarri eta iragarriari gara beste babesle bat ere badugula, Euskaltel. Eta Euskaltelek emanda baditugu 10 segapoto, 10 telefono. Lehenengo mugikorra lortu du San Fermin ikastolako Aimar Santamariak. San Fermin ikastolako Aimar, etorri favorez. Zortzi, faltadi gabi. Agentzen ditu mamarrak. Eta, lezegotia aurrera eta bega txalo gauaz. Eta eskarrik asko, Zoteon, ongi pasa. Orain bagoaz, erronkako benetako sariekin. 3. postuan geratu den ikastola
Altsasuko Inigo Aritza, txalo bero bat! Aurrera Altsasu Inigo Aritza! Txalo bero bat! Inigo Aritza ikastola, gora! Aurrera Inigo Aritza, sakanako hobe! Etorri aurrerago, aurrerago! Egin zazue reverencia favorez! Bita iru! Saria, lortu dutenentzat, mila esker, bagoaz, bigarren saria. Eta bigarren saria, Paz de Ziganda ikastola. Txalo bero bat, Paz de Ziganda. Aurrera, Paz de Ziganda, Atarrabiako ikastola. Oie. Paz de Ziganda ikastolako ikasle trebe hauei. Aurrera denak, aurrerago. Eta arduradunari emango diote oroigarria. Reverencia batenak bat bita hiru. Eskerrik asko Paz de Ziganda. Eta bagoaz, txapeldunekin. Iaz, beraiek izan ziren antolatzaile ez ezik baita irabazle ere, ondo ikasi zuten nonbait, eta aurten ere, txapela baino ikurra, irabazlearen ikurra, Baztanera doa! Baztane badu zerbait berezia! Aire berezia du Baztanek, haupa Elizondo! Aurrera Baztan ikastola! Oroigarria hobez aparte badute, birutan ere sari bat, hori ikastolari emango zaio. Haupa Baztan! Hori ikurra! Lehen, gora igota lortu duten ikurra. Hauxe lortu du, Kirolinan, gora igo denean. Aurreratu pizka, aurreratu. Hauxe da, txalo Baztan ikastola. Eta arduradunan eskatuko diogu batu bere esan ditara, behin honen etorrita, irabazleak ere zoriondu nahi ditugulako. Izpidea arduradunari. Bueno, esker mira honi, egia ez ginen espero bigarren aldiz irabaztea, baina saiatu gara a tope eta lortu dugu. Esker mila honi, txalo bero bat! Eta esker mila ere nola ez, gaur honen etorri gaituzten, erentzun eta Ibaialde ikastolei, txalo gero bat. Benetan, lan ederra egin dute, bi ikastola hauek urtean zehar ere sekulako lana egiten dute, eta sari hori ez dauka, sari horrik ez dauke ormenik. Gainerako... Eta hemen txegaude Baztan ikastolako ordezkariarekin erronkako garaileak izan bai dira, ezta? Zer modu zaudete, Ainize? Ongi. Zorionak, gure partez, ere? Esker mile. Bigarren urtez, gainera urten etxetik kanpo garaipena ere lortu duzuen. Olakoa izan da urtengo erronka? Pues, ongi pastu dugu eta egon gara nervioste, baino indugu eta irabazi dugu. Zein izan da hola frogarik zaiena? Orientazioa. Orientazio froga. Eta gehien gustatu zaizuena? Kajak igotzea. Kajak igotzea, nolakoa izan da froga hori? Pues, behar ginuen igo kaja, ni nintzen igo behar nuen kaja, patu behar nuen kajak, eta igo. Eta egon gara eta lehenbizkoak gatitu gara proba hortean, eta hortik jaintzen motibatu gara, eta ja. Eta hemen daukazun hau da eman dizueten saria? Bai. Pixutxua, pixkat? Igo dut tirolina eta hau hartu behar nuen, eta hartu dut, eta ja. Oso ongi, eskerrik asko xaloarekin egoteagatik eta disfrutatu Nafarroa oinez ez. Zuei. Eta hauxe izan da dena hirugarren gunean, gazteen gunean, xaloak gaur bere lana bukatu du, orain goazen jaiaz gozatzera. Eskerrik asko eta bihar arte. Lacturale. Lacturale. Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, L idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere.